Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun biltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zantzua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezan otoitz, diren guztien jainkoa, zure martirien saiean ezarri zenuen Polikarpo gotzai santua. Egizu, haren otoitzari esker, Kristoren kai izan, harekin batean guk ere aparte harturik, eta Espiritu Santua lagun piztu gaitezela betiko bizirako. Zure Seme Jesu Kristo jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik, honela mintzoa jauna, euria eta elurra zerutik jaisten dira, eta ez dira berriroara itzultzen. Lurra ase, ernaldu eta lehartarazi gabe. Eregiari aziere eman dezaion, eta jaleari ogia. Hala izango da nire ahotik ateratako izan, ez da nigana utxik itzuriko, baizik egingo du nik nahi duena, eta beteko nik agindutakoa, jaunak esana. Erantzun samoa, estualdi guztitik salbatu zituen jainkoak. Estualdi guztitik salbatu zituen jainkoak. Haundi etxin horrek berekin jauna, ospa dezagun batean haren izena. Estualdi guztitik salbatu zituen jainkoak. Jaunaren bilan endien eta entzun duen, bedur guztietatik atera ninduen. Estualdi guztitik salbatu. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zien bere ikasleei, otoitz egiterakoan ez ari hitz jarioka sinisgabeak bezala, hitzaren hitzez entzungo zaiela uste bainuten. Ez izan zuek haien antzeko, badakita zuen aitak zer behar duzuen. Zuek eske hasi baino lehen, beraz, zuek honela egingo duzue otoitz. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena. Etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala gurrean ere. Emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitza zure hitzetik. Izan ere, zuek gizonei beren hutsegiteak barkatzen badizkiezue, zuei ere barkatuko dizue zeruko zuen aitak, baina gizonei barkatzen ez badiezue, zuei ere ez dizkizue barkatuko zuen aitak zuen hutsegiteak. Jaunak esana. Garizumanekin zer ikusi handia du otoitzak. Ezinbestekoa dugu urte osoan otoitzak. Konsideratua izan da, gorputzarentzako oxigenoa beharrezkoa den bezala, animarentzako otoitzak. Otoitz egin behar dugu, eta modu ezberdinetan otoitz egin dezakegu. Azken finean otoitz egitea jargoikoarekin trakua izatea baita. Eta ikasleek ikusten zuten Jesus maiz urrutiratzen zela, edo baztertu egiten zela, edo leku lasaietara joaten zela otoitz egiteko. Maiz baino gehiago, nik esango duke egunero egiten zuela otoitzaldi sakon bat. Eta seguru asko luze xamar bat Jesusek evangeliotan ez zaigu azaltzen. Orduz ordu egunero ze ordutegia ukitzen zuen Jesusek, zerutan jeiki, zerutan otoitz, zerutan ez digualakoarik esaten. Baina irakurtzen dugun inean, ohartzen gera
noiz nahi agertzen dela. Eta Jesus leku baztertu batera joan zen otoitz egitera, edo mendira joan zen otoitz egitera, edo askotan agertzen zaigu Jesusek otoitz egiten zuela, horregatik ere interpretazioa da, nik esango duke egunero otoitz egiten zuela Jesusek, eta bere ikasleek ikusten zuten, eta galdetu egin zioten, eskatu egin zioten, erakuts ezaiguzu otoitz egiten, Jesus. Eta berak orazio ederra guretzako esan dezake gure nortasunean daramaguna kristauok aita gurea erakutsi zigun. Hizkuntz guztietan errezatzen dena, mundu zabalean, denetan. Eta berak orazio hau, otoitz hau erakutsi ziren bere ikasleei. Otoitz honetan ikusten dugu alde batetik, Jaungoikoa adoratu egiten dugula, zeruetan dagoela, santu izan berizure izena esaten diogu, eta gero batez ere halako eskari batzuk egiten dizkiogu Jaungoikoari. Eskatzen diogu barkatzeko guk egiten ditugun gauza txarrak, eskatzen diogu barkazioa. Baitaren nola baitere eskerro hori agertzen zaio Jaungoikoari, eguneroko ogia eta aipatzen direnari, eskatuz baitare laguntza hori, eta gero zenbait gauz eskatzen dizkiogu Jaungoikoari. Jakinda gure Jaungoiko alde batetik aita bezala aurkezten digula Jesusek. Gainera, arameoz esan zuen aita gurea, lehenengo aldiz Jesusek, eta abba esan zuen, hau da, aitatxo bezala. Erabili zuen une batek bere aitari karinoz eta gartutasunez erabiltzen zuen esateko modua arameoz. Horregatik, honekin erakutsi nahi dugu Jaungoikoa gureganik gertu dagoela. Ez degula ikusi behar norbait bildurgarria bezala urruti dagoela, baizik eta gertuko aita bat bezala ezagutzen gaituena eta maite gaituena. Eta ezinbestekoa du hori aita gurea ulertu ahal izateko. Gu ohituta gaude eta guretzago ez da gauza harrigarria Jaungoikori aita esatea. Baina pentsatu behar dugu garai hartako jendearentzako zenbateraino eta baita ere Jesusen hamabi apostoluentzako zenbateraino izango zen harrigarria Jesusek modu hortan erakustea errezatzen Jaungoikoari, aita edo aitatxo esanez. Eta azkenik eta honekin bukatuko dut, eta gurearen inguruan gauza asko eta asko esan genezazke bukatu gabe, eta bukatzeko aipatuko dut aita gure erakutsi tondoan Jesusek azpimarratutakoa. Hau da, bere ikaslei hau azpimarratu nahi izan ziren. Zuek besteei hutsegiteak barkatzen badizkiezue, zuei ere barkatuko dizue zeruko zuen aitak. Baina ez badazue barkatzen, zuei ere ez dizkizue barkatuko zuen aitak. Kasik ematen du mehatxu bat bezala, baina Jesus ezagututa ez dugu ora ikusi behar. Baizik eta Jesusek izugarrizko garrantzi ematen dio barkamenari. Nahi du baita ere, kristauon ezaugarri bat izan dadila barkamena. Ez mendekua, ez gorrotoa, ez arrenkura. Baizik eta, askotan, zauriak egon daitezke gorrak eta ez da esan nahi justizia bilatu behar ez denik, Jesusek ere alakorik ez digu esaten, edo norberak bere eskubideak eta defendatu behar ez dituenik, olakorik ez digu esaten. Baina bai, kristauak bere bihotzetik gorroto guztiak usatzeko inalak egin dituela. Eta ezin badu Jaungoikori laguntza eskatu behar dio hortan. Garrantzi handia ematen dio Jesusek barkatzeari, adiskidetzeari eta baita ere barkazioa eskatzeari, humiltasunari azken finean. Eskatzen dugu bada Jaungoikoari erakus dezaigula guri ere otoitz egiten. Berarekin eukitzen dugun tratu horretan pozik, lasai, patxadaz egoten. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskadezagun gaixorik daude guztien alde, Jaungoikoak indarra eman dezaien, osasuna eskadezaien Jaunari. Baita
zure familiari, eta nahi duzu gorputzeko penitentziaren sari bezala, zuganako gogo bizia izatea Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak hangoiko gure jaunari. Egoki gabarik zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna eta guztiz santo hangoikoa guztigun betieko hori Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure fededunak, harinak garbiturik, zuri esker, pozez doaz urtero, azko misterioetara. Gehiago otoitzen ginez eta elkar maitea izanez. Bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, jaiko semeen grazia betera egin. Horregatik, aingeru eta goieneruekin eta zeruko talde guztiekin, zure eitzai goratzarra beti eta beti abesten dio. Saldu zutenean eta nire gogoz burutzera zikoala, ogian du, eta eskerrak eman izatetu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau ere gorputza data zuentzat eman dutena. Afaldu berdin kamezaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik, hau ere oporaren kamezatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat ekatuak markatzeko isuriko dena, egiztue hau nire egitarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaniza esteritzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldanean zure serbitzari onartu deituzulako. Eta apalien eskatzen duzugu Kristoren gorputzodolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztia zabalurik dagoen zure eliza, eramazu maitasuna sana Frantzisko gure eta santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizteko itxarroren apandinan gure sendeak bereziki, Margarita Lizarraga eta Epi Gogortza. Arritzazu zure horregiaren angitan, errokizak izango arren, guk guztiok betiko bizitza ditxidezagun, Jagoikoaren Maria Doatxuarekin, San Jose Teresinarekin, Apostolo Santuekin eta gizaki guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jagoiko augustuen horren Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure era, zeko eta izena, sanatu izan bere izena, edo bere zure erretua, egin bere zerrenako zekoaz bezala horrean, email guztietako errekomotako hogia,
zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain daukela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esnada apostoluen bakea zuen dizuet nire bakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala, emaiozu Elizaren bakea, eman batasuna, errebelizio bezala, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea berdin zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu bakea ekarri. Hangoikoaren bitotxa, zuten zen Ona hemen, jakoikoaren bitotxa, munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren datuak.
Hoi jaioko, emaiezu zure femenunei, zure bereikapenaren indarra, izan zakizkien nahiabeak kontsolamendu, testualdian kemen, arriskuan babes, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaintza dela jainko guztiadunak aitak eta semia,